Planetak, Unaz eta Imar egindakoa. Bat, zer da eguzki sistema? Eguzki sistema eguzkiak eta haren inguruan biraka ari diren astroek osatzen dute. Astro horiek eguzki sistemako planetak, planeta nanoek eta gorputz txikiek osatzen dute. Bi, planetak. Planetak esfera formako astroak dira eta orbita izeneko mugimendua egiten dute. Planetak bi multzotan banatzen dira. Barneko planetak. Barneko planetak eguzkitik gertuen daudenak dira. Planeta hauek azal harritxua dute. Eguzkitik gertuen dauden planetak hauek dira: Merkurio, Artizarra, Lurra eta Neptuno. Kanpoaldeko planetak eguzkitik urrunago daude. Planeta hauek handiagoak dira eta gas izaera dute. Hauek dira: Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno. Planeta horiek sateliteak dituzte bere inguruan. Adibidez, Ilargia Lurraren satelitea da. Hiru, planeta nanoak. Planeta nanoak ere eguzkiari bueltak ematen diote, baina planeta hauek asko txikiagoak dira, adibidez Pluton. Eguzki sistemako gorputz txikiak. Asteroideek eguzkiaren inguruan bueltak ematen dituzte eta forma irregularrekoak dira. Bi eskualdetan daude batez ere: asteroideen gerrikoan, Marte eta Jupiterren artean, eta Kuiperren gerrikoan, Neptuno baino urrunago. Kometak eguzkiari bueltak ematen dizkion astro izoztuak dira. Eguzkira hurbiltzen direnean, izatz dizdiratsu bat egiten dute. Normalean, asteroide batek edo kometa batek talka egin ditzake planeta baten kontra. Asteroidearen edo kometaren gorputza handia bada, talka ondorio larriak ekarri ditzake. Hauts aleak edo arearen munduko gorputz txikiak lurrera iristen direnean, izar usoak sortzen dira. Txikiak direnean, erre gabe iristen dira lurrazalera. Hauei meteorito esaten zaie. Unibertsoa. Unibertsoa lurrak eta hortzian ikusten ditugun gauza guztiak dira. Bat, izarrak. Izarrak gas esfera ikaragarriak dira. Haien barruan energia handia egoten da. Lurretik gertuen dagoen izarra eguzkia da. Kolorea: urdina, zuria, horia, laranja edo gorria izan daitezke, izarraren temperaturaren arabera. Tamaina: izarrak beste izarra baino handiagoa edo txikiagoa izan daitezke. Argitasun: izar batek agortzen duen energia da. Dizdira: lurretik hautematen duen argia da. Dizdira izarraren argitasunaren eta distantziaren araberakoa da. Bi, konstelazioak. Konstelazio bat eskualde batetik ikusten diren izarren multzoak dira. Lehen forma mitologikoak bilatzen zituzten, izarrak lerroen bidez elkartzen. Lurra bere ardatzaren inguruan bueltak ematen ditu. Horregatik gauetan konstelazio batzuk ezkutatutak daude eta beste batzuk ikusten dira. Hiru, galaxiak. Galaxiak milaka izarren multzoak dira. Galaxietan ere harriak eta gasak daude. Badira galaxiak eliptikoak, kiribilak, formaren arabera. Gure galaxia eguzki sistema esne bidea izeneko galaxian dago. Eguzki sistema osoa galaxia honen baso batean dago, erditik urrun. Gauean zerura begiratzen badugu, ikusten ditugun izarrak gure galaxiako izarrak dira, baina galaxiak ikusteko teleskopioa behar da. Bat, lehen satelite artifiziala. 1950 urtean, Ameriketako Estatu Batuek eta Sobietar Batasunak espaziora satelite artifiziala bidali zuten. Satelite artifizialak lurraren inguruan biraka adiriren nabeak dira. Satelite horiek bere orbitara eramateko koheteak behar dira. Koheteei
erregaia amaitzen zaienean, koeteak eta sateliteak banatzen dira, eta koeteak itsasora erortzen dira. Sobietar Batasunak orbitan jarri zuen satelite artifiziala Sputnik bat zuen izena. 2. Tripulazioen hegaldiak. Gizakiak espaziora joatea eta lurrera etortzea zen hurrengo erronka. Yuri Gagarin izan zen espazioan egon zen lehenengo pertsona. 1961 urtean. 3. Ilargiaren konkista. 1969ko urtarrilaren 20an Neil Armstrong, Edwin Aldrin eta Michael Collins Apollo 11 izeneko espazio-ontzian ilargira ailegatu ziren. Ilargia zapaldu zuten lehenengo pertsonak izan ziren. 1969 eta 1972 garren urteen bitartean 12 astronauta egon ziren ilargian. 4. Espazioaren esplorazioa gaur egun. Gaur egun hegazkinak bezala aireatzen eta lurreratzen diren ibilgailu berriak asmatu dituzte. Transbordadore espazialak. Tripulazio gabeko espazio zundak espaziora bidali dituzte eguzki sistema esploratzeko. Zunda horiek hango informazioa lurrera bidaltzen dute. Espazioa esploratzeko espazioko estazio batzuk orbitan jarri dituzte. Espazio haietan astronautak egoten dira. Herrialde batzuk nazioarteko espazioko estazioa eraikitzen ari dira eta han astronautak bizi dira. Espazioan satelite artifizialak jarri dituzte. Telebista transmisioak egiten dituzte. Ere unibertsoa ikusteko teleskopioak daude. Espazioa ontzi bat Martera iristeko oraindik denbora asko falta da eta hori hurrengo erronka izango da.